1826 urtean, Jose Larrañaga Juaristi mendarotarrak, Bilboko kartzelan zegoela heriotza zigorraren zain, bertsolari bati enkarguz jarrarazitako sorta beltza da hau, bere ibilera odoltsuaren berri ematen duena. 14 heriotzen bertsoak. Bertso berri batzuek. Ditut aterako. Munduko kriaturen. Eskarmenturako. Grazia eskatzen dizut. Fauna hartarako. Zeren aurkitzen zadan. Motiboa franko. Pekadore handi bat. Izan naizelako. Jose de Larrañaga. Da nere nombrea. Mendaron jaio nintzan. Bertako semea. Amak egin dezala. Beste bat hobea. Deskalabratua naiz. Munduan legea. Ainda izugarria. Nere maldadea. Ai, nere jaungoikoa. Aita eternoa. Arren lagun zadazu. Faun soberanoa. Bakarrik arkitzen zat. Zure anparoa. Nere konfesioa. Egitera noa. Bestela neretzat da. Betiko infernoa. Gorputzeko ikara. Animako lotza. Zeren egin ditudan. 14 heriotza. Aditu eskerostik. Diruaren hotza. Bidera irteneta. Botatzeko poltza. Aterako niola. Bestela bihotza. Diruak emanda ere. Kentzea bizia. Hori egiten nuen. Gauza itzuzia. Jaunak bere eskutik. Nengoen utzia. Orain errezatzen det. Aldedan guzia. Arren aplikatzeko. Beraren grazia. 1825. 13. zan. Urriko hilean. Markin Etxeberriko. Altxibarrenean. Ateak jo nituen. Ongi ilunean. Bai eta iriki ere. Borondate honean. Estimatu ninduten. Konde bat bezela. Zilan eseririkan. Afaldun ezala. Nagusia eta biok. Etxien gilala. Konformatu ziraden. Familia ala. Petxutik sartu nion. Berari puiala. Oietik saltatu zan. Erio igazi. Nigandik alakorik. Etzuen merezi. Alabak zuenean. Aita ala ikusi. Apaisa ekartzera. Bertatik zan hasi. Aizkora triste batez. Nion burua hauzi. 23 urteko. Neskatza gaztea. Ez da bada lastima. Ala tratatzea. Aizkora triste batez. Muiak ateratzea. Ez dago milagrorik. Ni laster galtzea. Aiza merezi nuen. Bertan urkatzea. Estadu triste hartan. Alaba eta senarra. Katalina gazoak. Ai, ura negarra. Dirua erakusteko. Non zan berehala. Ez bazuen jarri nahi. Besteak bezala. Banekiela ongi. Dirurik etzala. Erretxina triste bat. Eskuan emanta. Niri argi egiten. Gora eramanta. Argatik paratzen det. Honen beste kanta. Berriz horrelakorik. Ez deila gerta. Ongi ezaguturik. Dala nere falta. Aurrena aita alabak. Azkenean ama. Nere eskutik zuten. Heriotza bana. Orain akordatzen naiz. Gaizki egin dedana. Erakutsi zadazu. Arren nere jauna. Nola pagatuko dan. Honelako lana. 14 heriotza. Nere bakarrakin. Nola paga litezken. Albaneza jakin. Konformatua nago. Gure jaunarekin. Pagatzen ote diran. Puska banarekin. Beste erremediorik. Ez dago nerekin. 25 urte da. Nere edadea. Nagusion batentzat. Zer mirabea. Ez naiz pekatuaren. Mantzarik gabea. Beti okerrerako. Nere banidadea. Penetan pasatzeko. Eternidadea. Santo Kristo zurekin. Konfesa nadian. Zer obra egin nuen. Nik Katalunian. Lerida pasatuta. Urrengo herrian. 5 lagun bizi ziran. Beren familian. Guztiak hil nituen. Babaren erdian. Pekatua zala ere. Ez nuan nik uste. Bertatikan jartzen naiz. Barkazio eske. Kalabozo batean.
Bihotzetik triste. Nere sententzia ere. Bota hemen dute. Behin garrotea emanda. Laurdenduko naute. Sobra da hori neretzat. Kastigu haria. Munduan pagatzekotz. Lehen gaizki egia. Virgia Santísima. Zeruko erregia. Anima gaizoentzat. Egizu alegia. Erremediatzeko. Nere utzegia. Ea bada munduak. Desanparatuak. Ongi adi itzazute. Nere trabajuak. Egiaren bidean. Daude probatuak. Honetara baio lehen. Atera kontuak. Munduan onena ere. Ezgera santuak. Zer errematea. Munduko guztuak. Ni bezelako asko. Badiran astuak. Zenbait barkatzen ditu. Jaungoeko justuak. Baia ez dira egongo. Txokoan astuak. Gero pagatzen dute. Anima gazoak. Nere gaiztakeriak. Akabatu dira. Bihotzetik jartzen naiz. Jaunari begira. Nik galdu dituanak. Salbatzen balira. Guztiok joateko. Zeruko glorira. Horra mundu tristea. Nere despedida. Bertso paperetan aipatzen denaren arabera, Jose Larrañaga bere testigantza ematen ari da kartzelan, heriotza zigorraren zain dagoen artean. Baina bertso paperak ez dakar bertsolariaren izenik. Ez dago argi Jose Larrañagaren balizko kontakizuna nork ekarri zuen bertsotara. Sortaren jatorriak ikertzen ibili ziren Modesto eta Bertolarri eta aita seme zarauztarrak. Jatorrizko bertsopaperaren kopia aurkitu zuten, Euskaltzaindiaren liburutegian. Sorta 1826an inprimatu zen Tolosako moldetegi batean. Arrieta aita semeen arabera, bertsopaper hori, Louis Lucien Bonaparte printzeak jaso zuen eta Londresen zeukan liburutegi pertsonalean gordeta eduki zuen. Bere alargunak, Chicagoko Newberry librariri saldu zion arte 1900 urte inguruan. Gero, 1980 urte inguruan, Euskaltzaindiaren liburutegiak Bonapartek jasotako bertsopaperez osatutako mikrofilm bat erosi zuen, ikertzaileentzat eskuragarri egon zedin. Sortaren egilea nor ote zen ikertzen aritu ziren eta, aukeren artean, Hernaniko Lazaro Joakin, Aiarragarai ote zen susmoak hartuta zeuden. Hainbat arrazoi zituzten, garai hartako bertsolarien artean, Aiarragarai izan daitekeela pentsatzeko. Bertsoak beterriko hizkuntzan idatzita egotea, egilea eskolatua izatea eta bertsoen kalitatea. Hernaniko kronikak 2016ko otsailaren 28an eman zuen arrasto honen berri. Informazio iturria bertsoeskola.eu sorrikoa izan da.